Ezagutuko dugu abestia konposatu duena. Abestiaren egilea gurekin daukagulako hemen gonbidatu eta oso gustora gaude, bera kontatuko dugu, nondik sortu den abesti hori. Beste abesti asko ere gure bizitzako soinu banda asko eginak ditu. Biba Xabi Zabala! Kaixo! Opa, Xabi! Opa, ongi etorri! Exeri, hemen badugu leku baten entzat, Xabi. Hemen gure ondoan. Bai. Hortxe, ondoan, gertu. Bai. Bueno, Xabi, eskerrik asko etortzearren. Esan du oraintxe bertan, Iñaki Salvadorrek ohore handia lizetekela berezat Euskaraldiko abestia egitea. Zurez zer suposatu du? Ba, gauza, bera, ez darritzekoa berak hori izatea, oso gauza polita da. Jakin da gainera, zertarako den eta zerulako erabilpena izango duen, eta guzti hori, ez orduan, bai, ohore handi bada. Zure ustez, zer eman dio zuk sortutako abesti honek Euskaraldiari? Ba, ez dakit egia esan, niri zaila egiten zain normalian hitz egitea nik egindako abestitaz, ez nahiago bestean sensazioa jaso eta iritziak, ez? Baina berean, komentatu beharko dugu, hori deitu zutenean eta geratu ginen pixka komentatzen, zer nolako, zertarako zan eta zer nolako erabilpena izango zuen, eta egia esan, hau bizitikan bi belarri prest eta gero ikusten genuen aurten hitz bat ezazu eta sendotuko naiz, nahi gabe sendatuko naiz ateatzen zait, garai bateko eta ikusten genuen hori, gehien bat zala momentua ekintzara pasatzea, eta orduan, ekintzatikan hortikan abiatu nintzen pixka bat erritmoa eta perkusioa eta indarra eta pixka bat hortikan abiatu nintzen. Eta gero ikusita, azkenean izango gala jende guztientzat eta jende erabiliko duena bestia, bai koreografia, ikusten nahiz koreografia bat, eta jende beste nahi dara, bai eman nahi genion pixka bat toke korala, baina korala ez zentzu musikalean, baizik eta zentzu grupalean, horregatik pentsatu genuen, lau pertsonekin egitea bestia, eta bestiaren erdian, fikatzen baldin bazate, bakoitzak ematen dio bere toke pertsonala, Aialek, Ainoak, Petik eta Iorak, eta azkenian bai estribian danok montatzen dugu festantzeko zerbait. Andoni Egaña, izen egilea, haze izena, eta haze elkarlana, nolako izan da? Bai, oso ondo, aspaldi nizela Andonirekin gauza bat edo bestea dela, eta holako enkarguak eta egin izan ditugu azken urtetan batzuk, eta Andonirekin oso arresa da lan egitea, ez izo deskubrituko zen Andoni eta nola egiten duen lan, ez? Eta ordu normalean ja badaukagu olako joera bat, beti egiten duguna izaten da, lehendabizi bera nahiago du musika egitea. Bai? Bai, kasu honetan, bai, Andonirekin askotan galdetzen dut, ez egiten da lehenago musika edo letra edo ditza. Egia, eta askotan galdetzen dugu ere hemen. Bai, segun zeinekin eta segun nola, Andonirekin hasi ginean eta lehendabizikoa ja aspaldi 2007an egin genuenan, izan zen hori, lehendabizi musika genuen, eta bera esatentzean oso gustura egiten duela horrela, eta orduan egiten duguna da musika, elkartzen gira, esplikatzen dio pixka bat nundik nora di joan, eta zer egin nahi nuen, eta gero hortik aurrera bere habilidadea eta bere instintoa eta bere tatea. Bueno, ikusiko dugu emaitza zein izan den. Oso ondo. Hauxe da, esazu hitz bat Xabi Zabala, Andoni Egañaren hitzak. Ordezko gurasobi, gaztelera frantzez, nirera bat... Bueno, Xabi, ikusten dugu Andoni horre rapeatzen ere jarri duzula, nola, bai? Bai, hori ere lortu duzu. Hori zuk egin duzu, ezta? Bai, elkartu nintzanen eta Andoni egin, eta zen, betu nahi dut olako, importante zen euskera eta bertso, bertso edo olako, keinu bat egitea, ez? Zati batean.
eta gero, baita ere nastea pixka bat zentzu moderno batean. Eta hor komentatu nien, da, Andoni, zein, bera izan, bale, landuko dugu eta egingo dugu eta... Zuk horrelako kantak egiten sortzen gaina artista zea. Egia da, behar ditugu horrelako musika pegadizaz esaten den bezala, eta zu hortan fenomeno bat zara. Ez dakit nondikan sortzen, non gustatzen zaizu inspiratzea, nola egiten duzu? Edo une bat badago, edo goizetik, arratsaldetik, gauetik, nondik? Bakizu hortatzen, behin ikusi nola bideo batean, tipo bat izango zertan. Ezan baina, esplikatzen nola sortzen zuen bere musika. Eta ikusi nuen da pentsatu nuen, Joselako argira daukan timonek, eta pentsatu nuen, hemendik aurrera, ez dut gehiago esplikatuko nik nola sortzen diak. Badazpada. Bai, azkenean da, zuranean, edozi momentuan sortzen zaizu idei bat, ez? Idazterakoan gauza bera, imaginatzez, gertatuko dala. Geroia hortik aurrera, bai egin behar duzuna da landu eta etxera jun, eta, ideia ontatik nola behatu, leheno komentatu duguna, ez? Behartzen gauzat perkusiboa, behartzen gauzat ilusioa transmititzen zuena, grupala, danor pixka bat disfrutatzeko, eta, hortik abiatzen zea, eta... Xabi, Euskarak baditu bere ahoskera, bere intonazioa, bere sintaxiak. Euskarak bere musika du, musika propioa du, hizkuntzak? Bai, euskarak baino, nik esango nuke euskaldu musika baditula bere ezaugarriak instrumentuak aparte. Bai, baditugu harmonia batzuk, eta oso konkretuak, eta hemengoa direnak, eta bai, eta noski euskararekin erlazionatuta, ez? Kanpo aldera begira, ni askotan esan ziat, euskaldu musika oso tristea da. Normalia izan zailako tono menorrean da den abesti asko eta esan dizuna. Gero, azten dianean pixka bat gehiago investigatzen eta konturatzen dena beste gauzak eta... Pentsatzen dute euskaldun musika tristea dela? Batzutan, bai, gertatu izan zat, Baina, jakin da, gauza gutxi ditzen zela, eta goien artean, danok ezagutzen ditugun abesti tristeak edo bintzat musikalki geratzen dena, ez? Eta batzutan, bai, gertatu izan, baina, berera konturatzen dira. Ez ditekire kantak ezagutzen gizona. Aipatu du Miguelek, ez da, zenbat musika egin izan duzun, hola, pegadizoak esan du, itxaskorrak, ez da, itxaskorrak. Bizipozari ere jarri diozu musika, jartzen ari zara musika, dagoeneko 22 abesti idatzi dituzu, zenbatu ditugunak behintzat ez dakit, bizipozarako, Ba, bizipozarako gehiago. Gehiago? 23 bat esango dira. Hirugarren diskoarekin, ez da? Hirugarren diska oantxe bukatu dugulako. Nola sortu zen zuen arteko elkarlana? Ba, egon batean dituzean leire, pixka bat, eta Jose Mari pixka bat esplikatuz proiektua, leia 5 edo 6 bat urte izango zian, ez zutelako pixka bat, elkarte bakoitza abesti bat egin, eta proiektu batean, proiektu horretan 3 urteko proiektu izango zara, eta irutzean oso polita, ez? Gaineratuko izan zaita Espanolirekin lan egitea, eta zenbait elkartekin, eta badauka lan honek, badauka ezaugarri berezi bat, ez? Berezi bat, Horrek bultzatzen duen baiezkoa ematera, Xabi? Bai, olako proiektuak oso polita dira. Gainera, ez berten ere parte hartu duzu, eta bat egin duzu, horrendik ez duzuntzuna bestea, baina bokatu. Ia da. Jarriko zu gero. Hori polita izaten da momentu hori, ez da, Maialen? Jarriko dizut gero, esan dizut. Begira. Ze ongi. Opari eta guzti. Bai. Bizipoza elkartea osatzen duten elkartei edapena emateko musika da kasu honetan bidea. Musika bide egokia da. Zabaltzeko, ez da? Musika bide oso egokia da, hauz asko eta asko egiteko. Ezkerra konturatzen ari gara poliki hortaz, baina bai, hezkuntzatik hasita eta oso importantea nik uste musika transmititzen duena, leheno komentatzen jangongea pixka bat, ulertu behar duguna da musika beste hizkuntza bat dela, eta hizkuntza bezala bere rekurso eta bere behalia ditu gauza asko transmititzeko, ez? Eta hori nik uste, gero eta gehiago kostiente garela, baina nik uste egin behar lan badala. Aizu, Xabi, eta besteentzako musika sortzea presio gehiago izaten ala. Zuretzako, baina besteentzat... Beti hori leheno janun kontatzen. Azkenean, empatia hitza oso importantea da bizitza osoan, eta nire kasuan enkarguz egiten duzunean, ere bai, zen ulertu behar duzu ondo, enkargatzen dizuna zer nahi duen. Normalia enkargatzen baldin badizu da, bera ere musikoari ez dalako, orduan, karo, hizkuntza nun baitea iritsi behartzea, ez? Bera esaten dizunarekin igual koloretaz hitz egiten dizu, eta bai egia da. Eta zure buruan gustatuko zaio, bai ez? Bai, hori beti erronka bat da, hola bizitzen duzu, eta bai, lehendabiziko momentua, baina egia da, lehendabiziko proiektua izaten da pixka bat komplikatuena, baina bai lehendengoan konektatzen baldin baduzu,
Bidea ongi abiatzen da, eta hortik aurrera jarraitu izaten da, ezta? Bizipozarekin hori gertatu da, 11 abesti dituzu eginak, ikusitzagun batzuk bildumatxo bat. Ez dira aski izango, guretzako oporrak bakean, oporretatik aparte, bakerik ez daukagun artean. Zu ausardia eredua bizipoza, gu familia maitasuna da bihotza. Askotan gara ikusezin, gure ezinak ikusi ezin, zabalitzazu begiak nun, ia ikusten gaitzozun. Utzi nina izena, izaten, izan zaitez zuzan. Nik ere oso ongi abesten dut, ez ditzekula deitu. Horrelako bideoklipa bat apuntatzen dugu. Uste dut urrengorako zarela. Familiak zer esaten dizute? Nire familiak? Ez, familiek, elkarteko familiek. Ba, normalian hori komentatzen dugu, oso proiektu berezia da. Jendea joaten dara, beste sentsibilitate puntu batekin, ez da produzio normal bat, orduan oso eskertuta daude beti oso errez egiten duzu lan, eta beti eskertuta, beraientzako ere importantea da bizibilitate hori ematea, ez alde hortatikan elkarte batzuk oso txikiak dira, eta honekin lortu dute pixka bat gehiago, ez? Zui eskerera, ez zabetelako. Saiatzen gara. Eta zure saiatzen zara biztan da, korrikan ere utzi duzu zure arrastoa urten, 22. edizioan denok unkidura kutxunak sentitu genituen urte hasieran, baina zuk 20. edizioko abestia egin zenuen zirkorrika, nola sortu zen abesti hori? Bai, hasierako proiektu izan zen, genuen ja pentsauta pixka bat toke etniko hori eta ijitoaren toke pixka bat izatea, ez? Orduan horretarako behartzen formazio, txarangako formazioa, demetalezkoa, eta orduan itzegin genuen jarauta 69 txarangakoarekin, eta preste egontzian, eta gero, oikin ez, Izaro, Miren, eta guztekin da, nik uste eta gero baitzala, pixka transmititu nahi zuna zen, beti korrikaren inguruan jardutzen geanean, edo itxete maldi magara gure berrian beti gaude tentsio puntu horrekin, ez? Itxiko da, noiz dator, eta etortzen denean da esplosio bat bezala, estanda bat bezala, ez? Eta orduan hori da pixka transmititzen genuena, eta gero laguntzeko, egia zen korrika askar egiteko, ez? Baina korrika egiteko lagundu batzu. Bai, beste batzuk moteltasuna eskertzen. Zure buruak oporrak hartzen ditu? Hoixe, beira erra. Ez, normalian ez. Askotan komentatzen dugu, sartzen garela buruan daukazula, igual lanean tokatzen abesti batekin, eta txartzen zara abesti berdinarekin. Eta ametsak ere egiten dituzu abesti horrekin eta, seguro bai, ez? Ametsak baino gehiago da sensazio hori, altzatzen izan eta hor dagoela. Baina ametsak baino gehiago, batzutan produzio kontuk eta baina ez hola ametsak ekstoak. Dutxan abesten alduk, Xabi. Nik oso gaizki bazten. Horregatik dutolako. Xabi, kolaborazioak eta lana ikaragarri egin duzu, Pirriz Porrotx eta Marimototxekin zer esanik ez, baina zuk bakarka ere, zure bidea, zure ibilbidea egiten ari zara. Zer daukazu momentu honetan eskuartean? Momentu honetan, nahi naiz hori bizipoza bukatuta dagoia maztarekin, eta hori lehen hori komentatu dugu, aurten justu betetzen dira 25 urte lehendabiziko produzioa egin nula, ikasi nentzat. Eta, neukan orkestarekin gauza batzuk grabatuta, eta hori nahi diot, ez dakita urtean aukera izango da, baina datorren urte begira aukera izatea dituan abesti batzuk, eta grabatu, eta gehiago nago, momentu honetan sinfoniko aldera, iruditzen zait orkesta dela musika munduan dagoen espresiorik handiena eta politena agian. Eta, horrekin nago buru berarri. Xabi, zure web horrian 82 disko zenbatu ditugu. Zuk parte hartu duzun 82 disko. Bai, produzitu, egin, izango dira 40 bat edo.
eta gero batean, bestean, kolaborazio batekin, bestekin, eta hori bai. Gogorratzen aluzu lehen kanta zein izan zen, broma da, Soin normalen horrela esaten duzu eta gogorratzen aluzu lehen esaldian zen, igual jakingo zu lehen kanta. Cuidao, ara asmatuko du. Zein grabatu genuen, bai, osea, neria ikasirentzat egindako euskeraz jolasten. Toma. Ditzezen abestia. Begira, ni broma izan dut eta dira bazakin. Baina, gero, bueno, 15 urtekin bai gazten nula zebait, eta hori jo kantari diskan, gogoratzen naiz? Hor sartu nitu hori izan zen, lehendabiziko kontaktua diskatxe batekin. Eta hor sartu nuen, gauza batzuk. Eta zenbat kantu egin dituzu? Pues, behitu hau, aurten 25 urte betetzen zialatan zintzen pixka bat bilduma bat egiten, eta errego bilatzen da bat, eta 600-etik gora izango. Zenbat? 600-etik gora. Ongi, zeo. Bueno. Urte sabatiko bineo gexio beharko dut. Zuetik esatea pare bat bat eginda guztu hartuko lioketa. Seguro, guztu. Ikaragarria.